Ekonomiaren inguruan eztabaida eta zeresan handia dago, baina nongo ekonomiaz ari gara? Krisialdi globala, erreskateak, banku handien eskandaluak, Gipuzkoarroi ere eragiten digu horrek guztiak? Noski baietz, baina bada ere gertuko ekonomia realitate bat, egunerokoa, geurea, Euskadiren eta Gipuzkoaren gizarte ereduarekin zerikusia duena. Euskadiko eta Gipuzkoako ekonomiaren oinarria industria da. Industria lehiakorra. Enpresa txiki eta ertainek osatu dute aspalditik Gipuzkoaren ekonomiaren ehuna. Enpresa horiei esker, Gipuzkoako jendartearen ongizateari eutsi ahal izan zaio. Ekonomiaren jabetza Gipuzkoan bertan dago orokorrean. Horri zor diogu neurri handi baten, deslokalizazioak eragin txikia eduki izana Gipuzkoan. Izan ere, enpresa gehienak familiarrak edo kooperatibak dira, lurraldearekiko konpromisoa erakusten dutenak. Azken urteotan, Gipuzkoako enpresek eta erakundeek berrikuntzaren, ikerkuntzaren eta garapenaren aldeko apustua egin dute. Ez bakarrik ikerkuntza zentroetan, baita enpresetan bertan ere. Eta enpresen, erakunde publikoen eta ikerkuntza zentroen arteko lankidetzari esker gauzatu da apustu hori. Inbertitzen dugu IGIG-an lehiakorragoak izan gaitezen merkatu globalean eta lehiakortasun horren adierazle izan daiteke zer saltzen dugun eta zer erosten dugun. Horrela, Gipuzkoako enpresek nazioartean zabaltzea lortu dute. Enpresa pribatuek eta kooperatibek aurrera egitea lortu dute. Eta Gipuzkoan lurralde oreka handitu da, baita ekonomia aktibitatean ere. Ekonomia horren oinarrian, Gipuzkoan oso sustraituta dauden balio batzuk daude. Industria tradizio bat, herritar askoren konpromisoa, ekintzailetasuna, eta Gipuzkoar enpresaburuek zein kooperatibistek izan duten bizioa eta gizarte erantzukizuna. Langile kualifikatu eta konprometituak, gauzak ondo egiteko jarrera, seriotasuna eta ahaleginaren eta profesionaltasunaren kultura. Hala ere, etorkizunera begira oraindik ziurgabetasun handia dago. Gizartea bera aldatzen ari da, eta ekonomiak horri erantzun behar dio. Erronkak handiak dira, nazioarteratzea, lehiakortasun eta eraginkortasun exigentzia handiagoak, estrategia beharrak, elkarlana, ikerkuntzaren aurrerakada, garapenari etengabeko bultzada eman behar izatea, alor berriak, ekintzailetasuna sustatzeko beharra. Etorkizuneko erronka horiek aztertzea eta horiei buruz hitz egitea beharrezkoa da. Gure ekonomiaren protagonistei hitza emanez eta Gipuzkoarrak protagonista eginez. Kaixo, ekonomia gurean saioan gaude, Gipuzkoako ekonomiari argazkia eta ekonomia hizketa gai daukagun saioa, eta Tokikom hedabide sarean gaude. Gaur Oarso aldea edo Oiartzu aldea Baiara izango dugu hizketa gai, eta horretarako 3 gonbidatu dauzkagu hemen gurean. Kaixo, Mikel Navarro, Orkestra Lehiakortasun Institutoko ordezkaria, ondo etorri? Mila esker, egunon. Kaixo, Maider Elizazu baita ere, Pasaiko portuko ustiapen arduraduna, ondo etorri gurera. Egunon, eskerrik asko. Eta kaixo, Aitziber Izagirre baita ere, Tumaker enpresako ustiapen eta hezkuntza arduraduna. Eskerrik asko. Ondo etorri gurera, hemen Errenteriako Xenpelar zentro honetara. Lehenik eta behin Oiartzu aldea edo Oarso aldeari buruzko datu batzuk. Inguru hau, Baiara hau, 4 udalerrik osatzen dute: Pasaia, Lezo, Oiartzun eta Errenteria. 72.000 biztanle baino gehiago dauzka, eta ekonomia aldetik ikusiko dugu gero, baina eragin handia dauka bere kokapenak, hiriburutik, Donostiatik gertu, itsasotik gertu baita ere, portua, eta baita ere Frantziako edo iparraldeko mugatik gertu dagoen ingurua da, eta garraioak ere badauka garrantzirik ekonomian ikusiko dugun bezala.
Azterketa bat egiteko, Mikel, zuek lehiakortasunaren aldetik aldagaiak aztertzen dituzue, nola neurtuko zenuke baiara honetako inguru honetako ekonomiaren aldagaiak, nola ikusten dituzu lehiakortasunaren alde horretatik begiratuta? Bueno, segun zeri begiratzen diozun, hobeto edo gaizkiago. Ze normalean baiarari buruz izaten dugu zerbait homogeneo dela, Generalean Gipuzkoako baiarak danak badaukate kultura bat, perfil berezia, baina honea begiratzen dezunean, egia zen ikusten duzu bi errealitate oso desberdinak. Alde batetikan Errenteria eta Pasaia, eta bestetikan Lezo eta Usurbil, barkatu Oiartzun. Generalean, baiaretan, egoten den diferentzia izaten da enpresa handia, udalerri handiak eta txikiak, Tolosa aldean adibidez, ezta? Hemen ez, eta, generalean gainera, udalerri txikiak gaizkiago egoten dira. Nekazaritzan aritzen dira eta ez dute industriarik eta olakorik izaten. Honea begiratzen baldin badugu, justu udalerri txikienak, Oiartzun eta Lezo, plano guztietatik hobekien daudenak dira. Eman dezagun, errenta maila. Europaen parean daude, Gipuzkoako parean daude, besteak berriz askoz gaizkiago, heziketa mailan. Ia aldagai guztiei begiratuta, Lezo eta Oiartzun hobeto daude, bereziki Oiartzun, eta Pasaia Errenteria gaizkiago. Orduan, lehiakortasuna nola? Nik esango nuke Pasaia eta Errenterian gaizkiago, Oiartzun bezalako herrialdetan oso ondo. Eta gero, ekonomian ze sektore azpimarratuko zenituzke baiara honetan? Zeintzuk dira garrantzia daukanten sektore horrek? Industria? Hau da, guk egin genuen klasifikazio bat, Gipuzkoako eskualdeak nolakoak ziren, eta hor ikusten dira batzuk industrialagoak direla, eta beste batzuk gutxiago. Industriaren barruan ere batzuk aurreratuago, beste batzuk atzeratuago, bestalde daude hiriburuak, bestalde daude nekazaritzari emana, hurbilago daudenak, eta hau bezalako eskualdeak, hau eta Bidasoaldea, horiek daude iaia Donostiaren mendean. Bereziki Oarsoaldea, Eustaten estadistiketan adibidez, Donostialdearen barruan sartzen da. Eta orduan, hiriburuak asko markatzen du hemengo bizimodua. Zerbitzu hoberenak hiriburuan daude, Donostialdean, eta Oarsoaldean ez dago hainbesteko industriari, berriro diot, Oiartzun eta Lezon gehiago dago, bezeki Lezon, baina Errenteriak pisu handia du, Pasaiak pisu handia du, eta hor industriarik ez dago. Orduan hemen zerbitzua daude, eta gehien bat zerbitzu tradizionalak. Zerbitzu tradizionalak, merkataritza, ostatularitza, turismoaren gora dijoa, eta bereziki garraio eta biltegiratzea. Maider, zerbitzuen garrantzia azpimarratu du Mikel Navarrok, aitzi berzuek industrian aritzen zarete, ez da igual horren beste pixu daukan sektorea, bezan du gehiago Lezo Oiartzun aldean, baina, pentsatzen dut zuen aldetik ere badaukala pixua, zer da zuek egiten duzuena zuen enpresan? Gu gara, Tomaker fabrikanteak gara, makinak fabrikatzen ditugu, bereziki, fabrikazio aditiboan oinarritutako makinak, ez? Gaur egun irudeko impresorak ditzen dionak jendiak, ez? Eta bai egia da guk, berezi bezala ez, gu dedikatzen gara industriara, hau da. Gure erremintak fabrikatzen ditugunak badira teknologikoki nahiko abantzaduak eta bereziki enpresek erabiltzeko. Eta bai, makinan fabrikazioaren batera, enpresak eskatzen dituzten zerbitzu guztiak, ez? Eta beraz, inguruko enpresekin eta industriekin harremana daukazue? Bai, guk batez ere gure lan indartsuena Euskal Herri mailan egiten dugu, baina bai egia da ere gero nazio mailan ere asko lan egiten dugula, eta Frantzian ere, lehen esan duzuen bezala, hemen ondoan dugulako eta oso erlazio azkarra eta arina dagolako, ez? Maider, eta zuen aldetik portuan, guztiok ezagutzen dugu pizka bat, kargan, karri, eraman, baina zer da, nola ikusten duzu zuek portutik inguruko ekonomia? Ni bereiziko nuke portua mantentzeko eta zerbitzuak emateko enpresak, garraiolariak, tailerrak, konsignatarioak, zamaketa enpresako horiek dira ingurukoak, Oarsoaldeakoak esan egizu enpresak dira, bai Pasaiakoak, bai Errenterikoak, ingurukoak. Baina gero, portua
garraiobide bezala erabiltzen duten enpresak ez daude hemen inguruan. Gure bezero nagusienak dira siderurgia sektorea eta automobilgintzakoak. Eta enpresa horiek ez daude oarsoaldean inguratuak. Siderurgiako nagusienak dira ArcelorMittal da bat nagusienetariko bat, eta horrek bere fabrika dauzkaola Berrian eta Bergaran, ze Zumarragakoa iaz itxi zuten, eta automobilgintzakoak berriz, badaude gure bezero nagusiena Zaragozan dago, General Motors, eta gero Landabeneko planta eta Mercedes. Orduan, portu aldetik eragiten digu asko, bi sektore horien joerak eragiten du portuan, eta gero zeharka, portua funtzionatzeko inguruan dazkagun enpresa guzti horiek, eragina izaten dute, baina enpresa garraio modun erabiltzen dutenak portua ez dira ingurukoak. Orduan dakagu perspektiba pixka bat desberdina. Ikusten duzue inguruko enpresen jarduera eta baita ere pizkat zuen bezero diren enpresen jarduera hori, ezta? Hori da. Eta nola ikusten duzue inguruko ekonomia sektorea, nola eragiten dizue horren martxak? Adibidez, iaz Zumarragako ArcelorMittaleko planta itxi zutenean, Zumarragan ukiko zuen inpaktu oso zuzena, baina portuan zeharka ere oso handia. Portua joan etorria egiten zuten kamioilarien enpresa, hortaki enpresa zen, horrek galera handi bat izan zuen. Galera enpresari dagokienez, agian Gipuzkoak bere horretan, kamioi gutxiago dauzka bidean. Ikusi daitezke alde onak eta txarrak zentzu horretan. Eta guri portun eragin digu izugarri siderurgiko krisiak eta gaur egunean dagoenak ere, eta automobilgintza aldetik ditugun datuak, enpresak esaten diguten datuak, onak dira, etorkizunari begira, hau da, produkzio mailak mantenduko dira, eta esportazioak ere bai. Eta gero bestelako produktuak direla gehien bat, ongarriak eta gariak eta naparrora bideratzen direnak, horiek berdintxu mantenduko dira. Beraz, kanpoko ekonomiaren martxak edo industriaren martxak eragiten dio zuzenean portuaren jarduerari. Eta portuari bereziki orain, adibidez Brexitak, bai eragiten diola, ze Pasaiako portutik gehien muga nagusienetarikoa da Erresuma Batua. Eta izan dituen horrek bai eragiten duela portuko martxari dagokionean. Bai, ikusten ari gara, gure hiru gonbidatuen bitartez, nolako argazkia atera alzaion oarsoaldeako ekonomiari, baina ikusi dezagun orain beste ikuspegi bat. Oarsoaldeko garapen agentziak zer esaten digun inguru honetako, baiara honetako ekonomiaren erretratu honi. Langabeziari dagokionez gure erronka nagusia da, iraupen luzeko langabetuei laguntzea lan merkatuan txertatzen, baino enplegu politika integral baten baitan. Hori oso prozesu konplexua da eta lan txertatzearena, eta nik uste dut arreta eta baliabide bereziak behar dituztela langabezian daudenak, baino nolabait ja urte bat baino gehiago daramatenak, ez? Hori alde batetik. Enpresa txikiei dagokionez, lehen aipatzen ari nintzen ildotik, nik uste indartzen laguntzea izango litzateke gure erronka nagusienetariko bat. Indartzeko gehien bat landu behar diren gaiak honako hauek dira. Alde batetik kooperazioa, txikia baldin badira, gutxienik ongi erlazionatuta egon behar dute, harreman onak, harreman sare potenteak eduki behar dituztela, bai beraien artean eta eragile gako batzuekin ere, prestakuntza zentro, teknologi zentroekin, eta bar, eta bigarrenik ere lagundu behar zaie merkatu berrietan sartzen, eta baita ere berrikuntza eta kudeaketa ereduak hobetzen. Hori ba, bizio eta ambizioa, nola izan nahi genduke hemendikan urte batzuetara. Lehenengo eta behin, uste gure eskualde orekatu eta integratu bat izatea. Batez ere, eta hori agentziaren ikuspegitik, zailtasun gehien dituztenei lan aukerak eskaintzen dizkiena, ez? Hori izango litzateke niretzako oinarria. Bigarrena izango litzateke, enpresa sare dibertsifikatu, berriztatzaile, kolaboratzaile, sozialki arduratsua daukana,
eta baita ere enpresen arteko harremanak sustatzen dituena, langileen parte hartzea ere sustatzen duena, eta balore etikoak dituena, eta bere lehiakortasuna nolabait pertsonen gaitasunetan oinarritzen duena. Hori izango litzateke nire ametsa pixka bat enpresei begiratuta. Eta bukatzeko bizioa baita ere eskualde integratu bat ondoko lurraldearekin, oso integratuta dagoena Donostialdea eta Gipuzkoan, baita ere iparraldearekin lotura sendoa eta sakona daukana, eta baita ere munduari begira kanpora joaten ateratzen dakiena, zentzu guztietan. Hori izango litzateke nire ustez garrantzitsuena. Garapen agentziatik klabe batzuk eman dizkigute, langabezia, prestakuntza, merkatu berriak, berrikuntza, helburua lurralde eta enpresa orekatu eta integratu bat bilatzea. Mikel, lehiakortasun aldagaiak zuek aztertu dituzue horrek eta, ze eragin daukate lehiakortasun aldagai horrek baiara honetan, nola ikusten dituzuzuk? Lehen esan dut, bi errealitate oso desberdinak, langabezi tasa aipatu dugu. Langabezi tasa Oiartzunen eta Lezon, Gipuzkoatik, baino apalagoa da. Errenterian eta Pasaian asko handiagoa. Enpresak aipatu ditu ondoren. IGIG egiten duten enpresen kopurua biztanleko Oiartzun eta Lezon altuagoa. Gipuzkoan, baino gehiago. Bestetan bajuago, enpresen tamaina, Usurbi berriro Oiartzun eta Lezon altuago, bestean txikiago. Hau da, iaia kualifikazioa berdin. Jendearen kualifikazioa Oiartzunen eta Lezon altuago da Errenterian eta Pasaian baino. Kohesioa esan dugu. Densitatea ikaragarri da baiara hontan, eskualde hontan, baina bereziki Errenterian eta Pasaian. Oiartzunen densitatea oso txikia da. Zahartzea Pasaian eta Errenterian oso handia. Oiartzunen eta Lezon gazteagoa Gipuzkoan baino. Euskaldunen ehunekoa berriro. Pasaian eta Errenterian bajuago, bestetan Oiartzunen bereziki izugarri altu. Hau da, ia aldagai guzti begiratuta bi errealitate oso desberdin ikusten dugu. Bestalde, baiara hontan ematen da oso fenomeno bitxia, junda etorriak. Junda etorri asko. Jende asko hemen bizi da, baina gero Donostian lan egiten du. Eta horrek, pikutara bialtzen ditu ia indikadore klasiko guztiak. Adibidez, indikadore klasiko bat izaten da biztanleko barne produktu gordina. Hartzen zu barne produktu gordina, zati biztanleak, eta hori da tarta bat, bakoitzari tarta horren zenolako parte dagokion. Ze gertatzen da? Hemengo jende asko produzitu Donostian egiten du, lan egiten du han. Eta bizi hemen. Orduan, biztanleko barne produktu gordinari bideratzen baldin badiozu, hemen oso gaizki gaude. Baina hori zuzentzen baldin badezu, eta begiratzen baldin badezu jendearen errenta mailari, ez daudean gaizki. Edo industria, adibidez. Begiratzen baldin badezu biztanleria okupatua, hau da, hemengo biztanleak zertan lan egiten duten, baina ez hemen, ze sektoretan industriak pisu gutxi. Baina begiratzen baldin badezu aldiz hemen dagoen aktibitate industriala, Euskal Autonomia Erkidegokoaren parekoa. Beraz, bukatzeko, nik esan nuke, bi errealitate oso desberdinak daude, lau udalerrien artean, eta bestalde, generalean indikadore klasikoak oso zaila dira aplikatzeko hemengo errealitatera. Begiratzen dezunean indikadore klasikoari, biztanleko barne produktu gordinari, oso imagina faltsua ematen dizu. Bai, eta hori behar bada etorriko da,
kokapenarengatik, ezta? Bai. Eskualdea nola dagoen kokatua, lehen esan dugu, Pasaia eta Errenteria Donostiatik gertuago daudela, eta horrek eragina izango du, eta gero Oiartzun eta Lezo, bueno, beste realitate desberdin batzuk dira, ezta? Orduan kokapenak hor badauka zer ikusia Noski, dudarik gabe. Donostiak markatzen du asko eskualde edo baiara honen martxa. Eta Donostiatik gertuago daudenak bereziki. Bai, orduan, kokapena izango litzateke aldagai bat, eta gero, bigarrena izango litzateke Maider, itsasoaren gertutasuna eta portua jakina. Gutxi gara bera portuaren eguneroko realidadea somatu dezakegu zer izan daiteken, Bai. ez da? Baina, esplikatu aldigu zuen eguneroko jarduna zertan datzan? Bueno, portua, ikustezu, azpiegitura handi bat bezala, Pasaikoa txikia da, baina bertan dago portu agintaritza, ni bertan ordezkaria naiz, portu agintaritza demagun dela udal bateko udaletxe izango balitu bezala administrazio gunea, eta administrazioak egiten duena bermatu, bertako azpiegiturak eta zerbitzu orokorrak. Bermatzen ditu itsasoko trafikoa gauzatzeko beharrezkoak diren komunikabideak, zerbitzu orokorrak argia, ura, elektrizidadea, kaizainak dauzkagu polizia municipala bezala, bertan dauzkagu kaizainak bertako jarduera bermatzekoak, horiek dira zerbitzu orokorrak. Eta gero, portuan, bai itsasontziari eta bai salgaiei zerbitzuak ematen dizkien enpresa konkretuak, horiek dira enpresa pribatuak. Eta horiek funtzionatzen dute lizentzien bidez. Daude zerbitzu batzuk, itsasontziak portuan sartzeko beharrezkoak direnak, eta horiek deitzen diegu portuko zerbitzu tekniko nautikoak, eta hor dago praktikoa. Praktikoa dira, pertsona batzuk juten diala itsasontzi txiki batean itsasontziaren bila, ezta? Eta igotzen dira itsasontzira bermatzeko itsasontzia ongi sartzeko portuan. Eta horiekin batera, potentziaren baitan edo tamainaren bertan, behar dituzte atoiontziak ere. Bai, dira, zerbitzu teknikoak demagun. Gero, itsasontzia iristen danean, ditugu zamaketariak, horiek gaur egunean entzunak dira, komunikabide betan dabiltzarako. Eta horiek egiten dutena da, bertako merkantziak kargatu edo deskargatu. Gero daude garraiolariak, gero daude ere bai portuan egunerokotasunean merkantzia horiek esportatzeko direnean pixkanaka jasotzen ditugu portuan, horiek kudeatzeko daude ere bai portuan beste langile motak. Orduan, egunerokotasunean portuan eragin handia dauka gu barkuak baldin badazkagu egunean bertan edo ez. Baina orokorren esan dezakegu daudela hori zerbitzu orokor batzuk portu agintaritzak bermatzen ditugunak, eta gero daude enpresa pribatuak lizentzien bidez portuan gauzatzen diren zerbitzu guzti horiek gauzatzeko behar diren elementuak eta kualifikazioak dauzkatenak. Batzuk dira oso nautikoak eta bestea gehiago dira zamaketarienak, batzuk bai zamaketarien artean kualifikatuak dira eta kalitatea aldetik batzuk, esan dizut, perfilekin, imanekin eta lan egiten dituztenak, kalteak ez eguteko perfilak, horiek dira kalitate bateko zerbitzuak, kotxeak maneiatzen dituztenak eta ere bai, dira kalitate bateko zerbitzuak, baina eta gero ditugu bestelako zerbitzu motak. Beraz, portua neurri handi batean izan daiteke merkatu zabalera eramateko, produktuak eramateko leku bat, eta sarrera leku bat baita ere, baina aldi berean hor egitura oso bada, ez da, antolaketa aldetik. Saiatu nahiz adierazten, kanpotik igual ikusten da bakarrik itsasontzia sartzen eta ateratzen, baina hor barruan dagoen beste lan motak nik uste ez direnak, edo ez direnak ezagunak, edo ez ditugunak ezagutzera eraman, hori dena egunean bermatzeko zerbitzu guzti horiek daude. Eta aipatu den bezala, Pasaiako portuarentzat kokagunea ezinbestekoa da. Baditugu zerbitzu batzuk ez balitz kokaguneagatik, ez genituzkenak izango, eta gero bai sarek, errepide sareak eta trenbide sareak. Adibidez, bertatik atatzen den kotxeak, portzentaia handi bat etortzen dira Zaragozatik trenean, fabrikatik zuzenean. Eta horrek ematen dio konpetitibitate portuari, konexio horri gabe, ziurrenik kotxoiek ez lirateke hemendik aterako. Eta arrantzaldetik ere, arrantza da beste gure negozio bat, eta estatu mailan da 3. lonja salmente kopuruetan. Eta gaur egun gezurra barri dure, baina arrantza lonjan saltzen den gaietako gehiena, ehuneko portzentaia altuena kamioi ez dator. Bai, Eskozitik, Danimarkatik, eta Iberiar penintsulan sartzerakoan gu gara lehenengo portua, Pasaiako portua. Orduan horrek ere, arraia denez, merkantzia bat perezedora, galtzen dana denborarekin, horren kompetentzia, azkenean Bigora edo Koruñara junbarko balitz, beste egun bat gehiago da, kasik.
transportean. Orduan, horrek ere abantai bat ematen digu. Guazen orain, landa sektoreak eskualde honetan daukan garrantzia ikustera. Horretarako Behemendi Donostialdeko Bidasoako landa garapeneko elkartera jo dugu eta honen argazkia ikusiko dugu orain. Bueno, Behemendi eskualde honetako, hau da, Donostialdea Bidasoako landa garapen elkartea da. Hau da, Andoinetik gutxi gora bera, Usurbil, Hondarrabi Irun bitartean, kokatzen dira 13 herri dira. Donostia izango litzake buru, nolabait ere eskualde honetan, baina horretaz gain eskualdeak Bidasoa, Oarsoaldea eta baita ere Buruntzaldea egongo lirateke hemen integratuak. Gipuzkoako jende gehiena hemen bizi da, baina bitxia da, nekazal eremu zabalena eta batez ere nekazal eremu produktiboena eskualde honetan dago. Ideia bat egiteko eskualde honetan bizi dira, Donostialdea Bidasoa osoan, aurkitzen dira Gipuzkoan ditugun ustiategi profesionalen 44%. Ia, profesional mailan Gipuzkoa erdiak gea. Hori da, gure erronka nagusina honen barruan, landa eremuko populazioaren egoera ahalik eta gehien hobetzea eta garatzea. Hobetzea esaten dugunean, eta horretara dedikatzen gea, zerbizio minimo batzuk izan. Askotan lan egiten dugu, gizarte zerbizioarekin, garraioa eta jendea herrietara hurbilduz, bidea garbitu egiten ditugu, zaborra bildu egiten dugu, eta egiten ditugun ekimen askotazko horretara zuzentzen dira. Subentzioaren bitartez, bideak egin, buzoia jarri, mai horretakoak. Hori egongo litzake erronka handi bat, bizi kalidadea, zonalde honetakoa ziurtatzea. Beste erronka batzuk izango litzateke produktiboak. Produktiboak esaten dugunean, gure nekazale eremua ematen diren aktibidadeak, adibidez, garatu daitezken aktibidade guztiak egon daitezen bere egunearekin erlazionatuta. Turismoa dela, kultura dela, izan daitezke eremu horrekin bat egiten duten aktibidadeak. Eta horien artean bereziki nekazaritza garatu. Hori izango litzake aktibidadeen artean gure erronka nagusina. Eta gehienak ekologikoan aukeratzen dute, ekologiko produzioa. Izan ditugu beste eskaerak eta beste agroalde gehiago ere baditugu, bat Aprika, bestea San Marcos vertedero bertan ere, eta hori inbernaderoak ditugu. Eskaera leheno zetorrena inbernaderoa ziren. Gaur egun, datorren eskaera baratza ekologikoa egiteko da. Orduan, hori da, guria da ikusi eskualdean zer errekurso batez ere lur mailan ditugun, eta gero jo jendearen gana, bilatu jende formatua eta bilatu hasi nahi den jendea. Horretaz gain, jende hau hasi dana saldu behar du bere usta. Hasieran produzitzea horretan zentratzen ginen, baina gero bere usta saldu behar da. Eta horretan saiatu gara dinamizatzen saltzeko arlo ezberdinak. Ekologiko mailan konsumo taldeak, kooperatibak, konsumo kooperatibak, hemen Oiartzunen edo Oarsoaldean sortu egin diranak, guk egin duguna da, ahal den neurrian, aurrekontuak bilatzen baditugu, diru laguntzak aurkitzen baditugu, apoiatu, Eta helburu horrekin, lehen sektorea garatu, bertako jendearekin bada, lehen sektoreko jendearekin bada hobe, bestela eskualdeko kaletarrak izan daitezken jendearekin, eta lagundu komerzializatzen. Itziber, zuek ere merkatura zabaltzeko bokazioa daukazue, nola antolatuta daukazue logistika? Guk batez ere daukagun produktu motarengatik, guk azkenean daukagu produkzio maila txikiak egiten ditu, makina erremintaren antzeragokoa kaso, eta hasi ginen egiten lana batez ere Euskal Herri mailan, eskaintzen dagulako makinaz aparte edo irudeko impresoraz aparte hor inguruan zerbitzuak, formakuntza eskaini behar da, instalakuntzak egiten ditugu. Orduan hasi ginen lan egiten gu geuk
bertan zentratutak, ez, Euskal Herri mailan. Bai egia da gero, arazo bat hor sortu zala, hasi ginean Espaini mailan lan egiten, beste komunitateetan, zeren bertan ja pertsonak behar dituzu, ez? Bertan instalakuntzak eta egiteko, eta hor ja lan egiten dugu partner bidez edo beste enpresekin akordioak eginda, non beraiek egiten duten labore hau. Orduan, ez da enpresa bat non bere produktuagatik kopuru handitan bidaltzen diren beste herrialdetara, baizik eta lan egiten da zuzenki enpresarekin, ez? Beste bezeroarekin. Eta, gaur egun berdina, mundu mailara ja zabaltzen ari garenean, bilatzen ari gara beste herrialdeetan, gurekin lan egin nahi duten enpresak, beraiek zerbitzuak eskaintzeko eta guk fabrikaziora dedikatzeko. Eta funtzionatzen duzue, makina erremintako beste industria bat izango balitz bezala, horren antza daukat zue. Hori da, naiz eta produktu ekonomiko bat izan eta txikitsua izan, azkenean eskaintzen dituzun zerbitzuak edo enpresek eskatzen dituztenak dira makina errementaren oso antzekoak. Landa eremuan ikusi dugu espezializazioak gero eta garrantzia handia daukala, eta nekazal eremu produktiboenean gauden honetan, bai kultura, bai turismoa eta bai nekazaritza beraiek uztartuko dituen proiektuak garatzen dihardute. Espezializazioa beraz gero eta garrantzitsuagoa den aldagai bat izango da. Mikel, zuek landu duzue, nola ikusten duzue baiara honetan espezializazioaren eragina edo garrantzia? Bai, espezializatuta zaudela esaten dugu, zure pisu relatiboa bestekin konparatuz handiago danean, sektore batean, papergintzan. Papergintzan hemen oarsoaldean, enplegu guztitik ehuneko 2,5 izango duzu. Euskal Autonomia Erkidegoan bat bakarrik. Orduan hemen bitardi handiago da. Orduan esaten duzu, espezializatu zaudela. Espezializatuta egoteko, zerbait egon behar du atzean. Zuk ez dakizu zergatik, baina ja, espezializazioa handia baldin baukazu, horrek adierazten du abantaila konparatiboren bat daukazula. Eman dezagon, papergintzan, izan leiteke, kokapena, ibaia ondoan, erreka bintzat ondoan zendula, azpiegitura, jendearen ja kualifikazioa, tradizioa edo ofizia ezautzen zula. Orduan, espezializazioa oso importantea da. Hemen, baiara hontan ze espezializazioa ikusten dugu. Esan dugun bezala, industrian gutxiago, segun ze udalerri begiratuta, eta industrian dagona gehien bat ikusten da papergintzaren inguruan eta baitare elikagaiei lotuta. Eta bereziki zerbitzutan. Eta zerbitzutan garraio dala, biltegiratze dala, eta orain goraka gainera ziztu bizian turismoare. Bai, eta hor, Aitziber, zuek beste sektore, Mikelek aipatu duen sektore horren barruan, beste sektore, mikrosektore bat edo, ordezkatzen duzu, teknologia intentsiboarena zuek enpresa gazte bat zarete, zein izan da zuen ibilbidea orain arte? Guazi ginean, dela dagoeneko 4 urte, teknologia berrietan lanean, gukatoz Kairu Bost izeneko enpresa batetik, zerbitzu teknologikoak egiten dituenak, eta bertan hasi ziren, teknologia berri horietan, espezialki fabrikazio aditiboa begiratzen eta lantzen, innovazio bezala, eta bai nabaritu zuten hor, zerbait importantea zela, geroz eta industrian garrantzia handiagoa izango zuela, eta merezi zuela pena bertan espezializatzea edo behintzat ikastea, ez? Eta hortik, Jaiozan taldetxo bat Jon Bengoetxea gidatuta, eta Toolmaker Jaiozan bertatik. Eta hori orain dela 4 urte gertatu zen, eta urte horien zehar pixkat denetarik, ez? Hasieran batez ere fabrikazio horretan hobekuntzak egitea, makina, nolabait esateko, kompetentzia bazegoen mundu mailan eta batez ere Txinatik fabrikatzen ziren 3Dko inpresoretan, orduan gu ere bai oso importantea zen 3D mundu horretan espezializatzea, ez? Eta bai nabaritu genuen bazegoela demanda asko industria mailatik, baina ez zegoela erremintak edo 3Dko inpresorak beraien beharrak betetzen zituztenak. Batez ere prezio egoki batean, ez?
Eta bueno, hortan hasi ginen, 3Dko impresorak garatzen pymentzako, ez? Askotan inbertsio oso handiak egin ezin dituzten enpresentzako, eta ere aprobetxatuz, hemengo inguruan bereziki gehien daukagun industria mota delako, ez? Eta hor bai behar bat ikusi genuen espezializatu ginen, baina geratu zaigu txiki. Euskal Herri mailan ja nolabait esateko lan asko egiten ari gara, eta bai ikusi genuen batez ere orain dela 2 urtetik onera estatu mailan bazegoela hor ere industria asko. Asko nabaritzen da adibidez Levante mailan, eta batez ere Madrilgo inguruan eta hor ere industria maila importantea delako. Eta momentu honetan ja hasi gara proiektu handiago batekin, ez? Non aterako dugun orain hurrengo hilabetean produktu bat ja bai edukaziora zuzenduta eta baita etxeetarako, ez? Eta hori bai izango da produktu bat ja mundu mailan presentatuko dana eta salduko dana. Eta hori izaten ari da erronka berri bat eta handiago bat. Beraz, lehenengo teknologia berriak enpresa txiki eta ertainetara aplikatuta, eta orain ja hezkuntza eta etxeetan erabiliko den teknologia berria baita ere mundu mailarako, beste jauzi bada, ez da? Bai, jauzi eta gainera jauzi handia. Garrantzitsua. Eta zuek, Maider, Pasaiko portuan teknologia berriak eta nola bizi duzue? Nola bizi duzue aldaketa hori, internet bitartezko salmenta, nola eragin dizue horrek? Salmentak eta baino gehiago, portu agintaritzate gehiago da, tramite eta izapideen bidez, portuan hori dena mugitzeko daude tramite eta prozedura pilo bat, papeleo esaten dana, ez da? Itxasontzi bat portuan sartzeko lehenago dauzka agian 10 entidade desberdinei bidali beharreko dokumentazioa dela tripulazioai buruzkoa, polizia jakin behar duz nortzu datozen. Salgaiak baldin badira merkantzia peligrosak bai edo ez, dago beste entidade bat nazioarte mailan jakin behar duena. Itxasoko kapitainak jakin behar du portu horri, itxasontzi horri buruzko beste zenbait datu. Aduanak salgaiari buruz. Orduan garai batean hori dena itezan edo estelen bidez edo PDF-en bidez eta gero entidade bakoitzakin bartzun prozesatu. Guri teknologiak laguntzen digu, garatu dira e-puerto esaten den plataforma hori, hor gaude integratuta, interesatu gauden bai enpresa guztik, bai entidade desberdinak ere, bakoitza dauka bere identitatea, eta orduan, datuak behin sartzearekin, bakoitzagia hartzen du hartu beharreko datuak. Eta hori ja, orokorrean, Europa mailan eta mundu mailan, holako plataforma garatzen ari dira, ze aduan aldetik ere bai kode berriak datoz, non hori, ez dakit nun sartzen den datu bat, zuzenean ja, beste inork tramitatu gabe, datuak jasotzeko. Orduan, alde horretatik, baina baitzen dugu aldaketa oso handia. Eta administrazioa garen aldetik ere bai gauza telematikoak eta hori guztiak baina baitzen degula. Ez horren basteagian produzio eta salmentetan igual enpresek esango dizute gehiago, baina daukagun bezero motagatik ez dut uste interneteko salmenta horiek hortan ez dut ikusten olako abantaiek, baina bai prozeduretan. Eta gero ere bai enpresek beraiek bertan fabrikekin prozedura horiek logistikoak errazteko, hau da, kamioilaria fabrikatik ateratzen jakitea ja zuzenean nola jun behar den ze ordutan eta hori dena hori bai appen bidez eta hori dena bai garatzen ari dela. Eta zentzorretan bai ikusten dugu abantaia. Bai, eta aldaketa handiak herriko zuen horrek, ez da? Bai, eta dago kontzeptu bat ere bai, Smart City dauden bezala, baina daude Smart Port lantzen ari da, Pasaiako portuan ez gaude hori lantzen, baina bai, hor, egunean egon barra. Etorriko da hori baita ere. Eta zuek, zuen bakoitza sektore diferente batean aritzen zareten, nola ikusten duzue baiara honetan, eskualde honetan, ekonomia etorkizuna nundik dator, nundik jo daiteke, zein izan daiteke hemendik 10-15 urtera egin daiteken argazkia edo, ez dakita, aurreratzerik egongo balitz, ez da? Ni nunbaitetik jo beharko balitz, portuagatik joko nuke. Hori da, baiara honek daukan berezitasun handiena, eta hori esplotatu beharko litzake. Ze gertatzen da, kanpotik biratuta, portua egoera nahiko egonkorrean bizi izan dela urte asko eta askotan. Hor zeudela automobilak, eta hor zegoa ziberurgia, eta horrekin ondo bizi izan. Baina hori epe luzera zenbaiteraino eman lezake. Beste gauza da hori aldatzea oso zaila dela.
Osea, premia, ez daukazun arte, zeituko dezu horrekin. Bilboko portuan hasi adibidez offshore instalatzen, bide berriak bilatzen. Orduan, alde batikan, ni portua aipatuko nuke. Gero, beste baiaretan ere ikusi izan dugu, batzutan, etortzen zela inbertsio nahiko berezia edo ondia, Tolosaldean, ez da? Autobus elektrikoa egiteko, Irizarrek, adunan planta berri bat irikitzen du. Kasu hortan, hain zuzen ere, enpresaren ekimena izan zen. Irizar juntzan, Tolosaldera hori irikitzea. Hemen, agentzia nahiko aktiboa da eta saiatu da halako operazioak onuntza ekartzen. Ez titaniozko galdagintzan, badago hor proiektu bat eta baliteke hori gauzatzea eta hori izan liteke halako revulsibo bat. Eta hirugarrena nik esango nuke, hemen Baiara hontan badago beste gauza nahiko berezia eta hori da teknika eta lanbide heziketako zentroak oso indartsua direla. Don Bosko eta. Eta lanbide heziketan oinarrituta, ekintzailetasuna eta diversifikazioa, hau da, nire ustez lanbide heziketako zentroak gehiago inplikatu beharko lirateke, Baiara hontan, Baiara honen martxan, eta hor dagoen kapitala, hemen ez dago, Baiara hontan ez dago unibertsitate txerik, baina lanbide heziketako zentro oso ona daude. Teknika adibidez, hori da, mundu mailako puntako zentroa. Orduan, hoiei behiratu, haiekin elkarlanean hasi, eta bide berriak hasi beharko liakete jorratzen. Jorratu beraiekin. Eta Maider, zuk portua aipatu du, Mikelek, horrela ikusten duzu? Bai, garbi dago, argi dago hori estadistiketan ikusten da, eta jakitun geha siderurgiak etorkizunera begira, ze etorkizun uki dezake, gaur egunean, Ola Berriako fabrika bai bada potentea, baina bertan itxi dezakete, eta gainera etorkizunera hori da nahi duguna. Orduan, portuan bertan, refleksio hori egiten da, eta esaten zu, diversifikatu behar da daukagu. Baina ez da hain erreza. Saiatu ginean edukiontziekin, baina hemen ingurun dazkagu, enpresa txiki asko, igual dazkatenak, kontaktu txikiak edo kantitate txikiak, eta logistikako kontu normalki, kanpoko enpresa batek ematen die. Eta orduan, logistika enpresa horiek lan ditute beste portu handikin. Eta gero, beste Bilboko portuak hartu du ibilbide hori, hau da, industria bera bertan portun jartzea, Pasaiako portuak muga batzuk ditu espazio aldetik, egia da hor herreran baditugula pabiloi batzuk gaur egunan ibiltzen diala, bai zerealak eta depositatzeko edo perfilak eta, baina orain ja bai hartu harremanetan gaude Jaurlaritzarekin, industria saiarekin, beraiek ere askotan jasotzen dituzte industria saian, nik nahi dut jarri, behar dut, ez dakit zenbat metro karratu, ez dakit nun, baina behar dute momentun. Eta, karo, hori bideratzeko lan batekin behar da lehenago. Eta bide hori irekia dago, Pasaiako portuan ere, ikusten degulako, etorkizunera begira, gaur egunan ditugun bi sektore horiek, oso espezializatua gaude, oso kalidade honeko zerbitzuak ematen dira portuan, baina edozein momentuan bietako bat galdu daiteke. Beraz ikusten dana da, kanpoko sektore horre, siderurgiak eta automobiliagintzak asko baldintzatzen duela portuko jardunak, baina aldi berean portuko jardunak baldintzatu dezakela kanpoko jarduna, ez? Gainerako enpresei eta industriei dagokionez. Hori da, bai. Eta igual etorkizuna hortik letorke. Bai, etorri beharko, bai, asmatu beharko dugu edo, zein den egokiena. Baina bai portua aurkitzea, Gipuzkoarentzat kapital handi bada, konpetibitate aldetik enpresa batentzat izugarria da portua bertan izatea. Orduan, bilatu behar dugu bide bat, non pertsonari juten denean Jaurlaritzara industriara galdezkanik behar dut gune horretan, ez dakizuma metro karratu, ukitzea bira, hemen badauzkazu metro hauek, hortarako bideratzen. Eta hori da landu beharreko. Gaur egunera arte, Pasaiko portua txikia da, eta volumen gutxikin gaude edo topera, edo gaude izteko modun. Orain egun garbi dago, etorkizunera begira, bai bilatu behar direla beste diversifikatzeko beste alternatiba bat. Itziber, zuek, nola ikusten duzue zuen sektoreko etorkizuna? Nik bai ikusten dut gauza oso importante bat, batez ere tamaina txikiko eta ertaineko enpresetan, ez? Eta da, orain arte akaso oso
komodo sentitzen zirela, ez? Etzekaten nola innovazio arlotikan interes asko horretan sartzeko, baina maiak imaginatzen dut krisiaren ondorioz edo, bai ikusten ari gara interes handia enpresa mota hauetan orain, birziklatzeko, ez? Beraiek dituzten teknologiak hobetzeko edo beraiek dituzten fabrikazio prozesuak birziklatzeko, ez? Eta bai, honek esperantza asko ematen digu, ikusten dugulako, azkenean ingurua sustentatzen duten enpresa txiki guzti hauek hasi direla berrizten eta etorkizunean rekorrido luzeago baten bila, ez? Ez dela horren egoera komodoa leno bezala eta behar hori nabaria dela eta bertan hasi direla ja horretan, ez? Orduan horrek, esperantza ematen du eta bai ikusten dugu akaso, egunen baten horiek bihurtuko direla enpresa handiagoetan edo eman dezaketela bai lana eta alako etorkizuna, ez? Bai, ikusten duzu ibilbide hori egin dezaketela enpresa horiek. Bai, nik uste dut gainera enpresa guk ikusten duguna, bezeroak direnak eta igual oso tradizionalak izan direnak orain arte, hasi direla, azkenean enpresa batek oso tradizionala izan da irudeko impresora bati buruz informazioa eskatzeko eta beraien prozesuen artean sartzeko eta bai izan behar dela interes minimo hori, ez? Eta ikusten ari gara hori geroz eta gehiago ematen ari dela. Beraz, bai ikusten dugula hor transformazio moduko bat. Globalizazioak hor eragiten du? Enpresa horiei, zuei pentsatzen dut eragiten dizuela bete-betean, ez? Bai guri eta bai gure bezeroei. Guri alde batetik, azkenean estatu mailan ez dauden guk egiten duguna egiten duten beste enpresak, bai laguntzen gara kanpoko beste enpresa batzuekin. Bai, azkenean, konpartitu hori ezagutzak aurrera jarraitzeko eta hazitzeko hori bai mundu mailan egiten dugu guk dana. Eta gure bezeroei bai baditugulako kasu asko sektore desberdinetan non etortzen zaizkigun esanez. Estatu batuetan nire sektorean irudeko impresorak ja erabiltzen dira, ez? Zerbait kontatzerikoa daukatzue, laguntzerikoa daukatzue. Eta hola sektore askotan. Hau da, badaukate beraiek begia jarrita beste herrialdeetan, bai Alemania, Estatu Batua, Erresuma Batua, depende ze sektore ez, eta bertan ikusten dutena, badirudi aurrera, beti ere pauso bat aurretik dijoazte, eta hor gertatzen dana beraiek ikusten dute, eta nahi dute beraiek ere aplikatu, ez? Behintzat hemen Estatu mailan beraiek izateko aurreratuak. Eta zuek, Maider, globalizazioa pentsatzen dut zuen baitako zerbait badala, ez da? Orduan aukera moduan pentsatzen dut ikusiko duzuela. Behatxoa bihurtzen da beti aukera, ez? Bihurtu behar duzu aukeran. Adibidez guri siderurgia aldetik globalizazio honek, esan dena ez, Txinatik ekatortzen den produktu siderurgiko merkea, eta horri denak, baldintzatzen gaitu asko eta automobilgintzanak, ere bai, edozein mundu mailako, edozein erosketa, salerosketak, baldatu dezake gaur Pasaiatik ateratzen dana, edo gaur Zaragozan produzitzen dana, horrela ez egitea. Orduan, bizizara eguneko, Bizi duzu hori bete-betean egunero. Bai. Eta Mikel Zuklen, aipatu dituzun eskualdean bertan dauden bi errealitate horietan, pentsatzen dut globalizazioak ere modu desberdinean eragingo diela, ez da bi errealitateri nola ikusten duzuzuk hori? Bai, globalizazioa eta teknologiaren aurrapena bide beretsuti dijoaz. Hau da, kualifikatu gabeko langileari kalte egiten diote, eta kualifikatuari mesede egiten diote. Hau da, kualifikatu gabeko langileak produktu, gaur egun Txinan eta hola egiten dira. Orduan, lanpostu horiek desagertzera dijoaz. Eta berdin teknologia ordezkatu egiten du estandarizatu egin daitezken prozesuak. Hau da, kualifikatu gabeko langileenak. Orduan, bai globalizazioa eta bai teknologiak ekarriko dute kualifikazio gutxiagoko eskualdetan edo udalerrietan min gehiago. Eta hori nun da, kasu honetan, Errenterian eta Pasaian. Oiartzunen eta Lezon, jendearen kualifikazio maila altuago da. Bestalde, horiek garraioarekin ere lotu daitezke. Globalizazio baldin badago, garraio beharra handiago izango da. Arriskua dago, hemendikan jun ordez, beste portu batetik joatea, baina azkenean portu guztientzako negozio gehiago ongo da. Orduan, alde hortatik Pasaiari mesede egingo lioke. Orduan,
alde batetikan kalte, kualifikazio gutxegoko jendea izateagatik eta, baina bestegatik aukera ere. Orduan, igual biok konpentsatu daitezke. Bata bestearekin. Bai, kontuan eduki behar dugu, baiara honek izugarrizko kokapen ona daukala. Ez bakarrik portua, lehen esan dugu, trenbideak, era berean nazionala, errepidea hemendikan pasatzen da, aeroportuak ere nahiko gertu daude, Hondarribikoa, Biarritzkoa, eta hau da, kokapen hori aprobetxatu beharko litzake, eta globalizazioa ekarriko du gauzen junet ekarria, junetorria eta areagotzea, eta aldertatik mesede egin lezake. Bueno, globalizazioak mesede beraz, oneraino gure hiru gonbidatuek eman dutena, Oarsoaldea, Oiartzualdea, Eskualdean, eskerrik asko, Mikel Navarro, Maider Elizazu, Aitziber Izagirre gurekin egoteagatik, eta zuei ikusleok, urrengora arte, ekonomia gurean urrengo saioan, hemen espero zaituztegu. Eskerrik asko. Zein den gure helburua? Ekonomia sustatzea Gipuzkoa sendotzeko. Gipuzkoak ezberdintasun gutxiago izan dezan. Horretarako jarri dugu abian ekonomia suspertzeko plana. 200 milioi bideratuko dira 4 alor hauetara. Industria, lehen sektorea, kultura eta turismoa, eta gizarteratzea. Lehen urtean zehar 50 milioi bideratu ditugu jada. Baina inbertsio hau ez da zifratan neurtzen, izena bizenetan baizik. Gipuzkoaren etorkizuna eraikitzen ari diren pertsonen izena bizenetan. Ekonomia suspertzeko planak aurrera darrai. Orain ekonomia, orain Gipuzkoa. Gipuzkoako Foru Aldundia.